Zingo du lan munduaren euskalduntzearen sindikatuaren papela iguruz. Bale? Orduan, Leire, nahi zunin? Bueno, mila esker, lehenik eta behin IMH-eri gonbida finalizatzeagatik. Eta, bueno, esan bezala, gure parte hartzearen izenburua da sindikatuak eta lan munduaren euskalduntzea. Nahiko orokorra izango da, eta orain arte hemen gela honetan behintzat entzun ditugun interbentzioekin ez du izango antzekotasun handirik, asko ze orokorragoa izango da. Gu abiatzen gara pizkat, lan munduataz egiten dugun diagnostikotik. Gauza jakina da guztiontzat, baina zarrera bezala, gure sindikatuak egiten duen hausnarketa da, euskararen egoera arlo sozioekonomikoan eta lan munduan askoz ere txarragoa da, beste eremu batzuetan baino, erabilera asko txikiagoa da. Eta gaur egun euskararen normalizazioaren erronka nagusia lan munduan dago. Eta lan munduaren euskalduntzerik gabe, ez dago euskararen benetako normalizaziorik. Hezkuntza arloan azken urteotan izan ditugun aurrera pausuek ez dute jarraipenik izan enpresetan. Ikasleak langile bihurtzen direnean eta lanean hasten direnean, ingurune erraldun baten murgiltzen dira, nahiz eta ikasle horiek euskaldunak izan eta inoiz baino euskeraz ezituago eta euskeraz ikasiagoak izan guztiok dakigun bezala. Izan ere, lan munduaren euskalduntzeaz ari garenean, ez da nahikoa langileak euskaldunak izatea. Normalizazioaz ari garenean, enpresako barne zein kanpo harremanetan euskararen erabilera bermatzeko baldintza egokiak sortzeaz ari gara euskara lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza osoa izan dadin. Hizkuntzaren normalizazioa era honetara aurreikusten duten enpresak oso gutxi dira. Enpresa askotan daude euskararen aldeko klausulak, baina klausula hauek gehienetan oso orokorrak dira. Irailean jakitea eman zen HPS-ek normalizazio plana bultzatzeko enpresei emandako diru laguntzen kopurua, eta diru laguntza hauek 120 enpresak jaso dituzte. Beraz, 120 enpresa hauek, nahiz eta azken urteotan kopurua handitzen joan den, oso zenbaki txikia eta simbolikoa da oraindik. Diagnostiko hori izango litzateke, guk uste dugu egoera honen ardura lan munduan gauden eragile guztiona dela. Alde batetik esaten dugu Euskal Administrazioak azken urteotan ez dute egin, ez duten martxan jarri politika eraginkorrik lan mundua euskalduntzeko, aleginak beste esparru batzuetan bideratu dira, hezkuntza arloan adibidez. Bigarrenik patronala edo enpresariak daude, salbuespenak salbuespen, enpresariak ere euskararen normalizazioaren aldeko ekimenetatik kanpo egon dira, salbuespenak egonik. Enpresariek oraindik produktua edo zerbitzua euskaraz ematea ez dute sentitzen balio erantzi edo kalitatea areagotzen duen plus gisa. Eta kasu gehienetan ez dute beharrik ikusten normalizazio planek bultzatzeko. Eta hirugarrenik, noski sindikatuok ere hor gaude eta guk ere badaukagu geure ardura, elaren aldetik behintzat, geure autokritikale aitortzen dugu gai honetan. Sindikatuaren egiteko lan munduaren euskalduntzean, bereizketa bat egiten dugu, alde batetik sindikatua gara gizarte eragileak, beste alde batetik lan eragileak edo eragile laboralak. Gizarte eragile bezala, elak zer egin du, azken urteotan euskararen gizartean, Euskal Herrian egin diren euskararen aldeko mobilizazioetan eta euskalgintza jasan dituen erasoen aurkako ekimenetan elak bere papera bete du, LAB eta beste euskal gehiengo sindikala osatzen dugun beste sindikatuekin batera, adibidez kontseilua, bai euskarari ekimenari laguntza, egunkariaren iniziaren aurrean gehiengo sindikalak eman zuen erantzuna, berriaren sorreran diru bilketak, korrika, oinarriak Nafarroan eta bat. Beraz, gizarte mailan euskararen inguruan sortutako dinamiketan inplikazio osoa izan dugu eta izaten jarraituko dugu. Baina, noski, sindikatu bezala, gure esparru naturalagoa agian, eragile laborala dena da, eta hor dauzkagu guk ere gabezia handienak. Noski, euskararen lan munduaren normalizazioan hasteko,
etxe barrutik hasi behar ginen, sindikatu barrutik hasi behar ginen, eta duela 3 urte, abian jarri genuen, onartu genituen, elaren arautegia eta lehenengo euskara plana. Aurten ja, 3. planarekin gaude. Noski, aurretik ere, elaren barruan, euskararen alde egiten genuen, baina esan dezakegu, era sistematizatu batean 2004. Urtean hasi ginen, oso berandu. Helburua izango ditzateke, epe bertainean, hemendik urte batzuetara, elaren baitan euskara hizkuntza eta lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza osoa izatea. Eta horretarako, zer egin genuen. Kanpoko etxe baten zerbitzuak hartu genituen, guk artesekin daukagu gure normalizazio plana. Diagnostiko bat egin genuen, kontutan izan, nahiko handia gara, eta orduan egoitzak ditugu Ego Euskal Herri guztian, orduan egoerak oso ezberdinak dira, Urola kostatik hasi eta Erriberan bukatuta, eta diagnostiko hau nahiko konplexua izan zen, eta eman zuena zen, toki guztietan bezala, ezagutza maila nahiko handia izanik, erabilera askoz txikiagoa zela. Orduan, diagnostiko horretatik abiatuz, euskararen arautegi bat daukagoen hartuta, eta gero arautegian arautegiko irizpide orokorroiek urtero onartzen ditugun planetan zehazten ditugu. Orduan, ze puntu aurreikusten ditugu, lehenik eta behin baliabideen barruan, giza baliabideak, euskara batzorde bat sortu genuen, sindikatuko estruktura eta eskualde ezberdinetako ordezkariak daudenak, eta euskara batzorde honen zeregina izango litzateke plana bultzatzea eta nazio batzordeari zuzendaritzari planaren proposamenak eta jarraipena egitea. Baliabideen barruan prestakuntza sartu genuen, hau da, euskaraz ezakitenak euskaraz ikasten egotea. Momentu enten hauteskunde sindikaletan gauden ez hauneko moztuta daukagu, baina iazko ekainean 59 lagun genuzkan euskara ikasten. Baita ere, euskaldunok euskaraz lan egiteko kursioak ere jaso ditugu, euskaraz lan egiteko prestakuntza. Baita ere, itzulpen eta zuzentze zerbitzu bat sortu genuen sindikatu barruan, kanpo data ateratzen ditugun horriak eta ateratzen ditugun komunikazioak elebietan egotea bermatzeko. Ezagutzari dagokionez, ezagutza maila batzuk definitu genituen, sindikatuko ardura bakoitzean egoteko ezagutza maila bat definitzen da, eta maila hori epe batetan bete egin behar da, eta maila hori betetzeko baliabide batzuk hartzen dira, prestakuntza eta bar. Barne erabilera eta kanpo erabilera dagokionez, barne erabilera bezala hartu genuen gure liberatuen arteko harremanak, baita ere enpresetako ordezkariekin dauzkagun harremanak eta afiliatuekin dauzkagun harremanak hori guretzako barne erabilera da, eta kanpo erabilera da beste guztia. Noski, errealitateak oso ezberdinak direnez, eskualde bakoitzak, federazio bakoitzak, atal bakoitzak bere helburuak ditu. Bai, barne erabilerari dagokionez eta bai kanpo erabilerari dagokionez. Eta gero, neurgailu bat, izeneko neurgailu baten bidez, urtero neurtzen joaten gara, helburu horiek betetzen doazen eta edo ez. Gero beste puntua da motivazioa eta komunikazioa. Motivazioaren askotan, askotan zaila da motivazioaren inguruan gauza konkretuak egitea. Eta gero korpusean eta kalitatean euskaraz lan egiteko tresnak sortu genituen ere. Elan momentu honetan euskaraz idazteko estilo liburua dauka, elaren estilo liburua, eta baita ere elaren hiztegia, guk gure eguneroko lanean erabiltzen dugun terminologia eta pixkat jasotzen dituena. Eta momentu honetan, esan bezala 3. urtea da, nahiko nik esan dut inpaz batetan bezala gaudela, eta berri hauteskundea pasatzen direnean, berriro datorren urtera begira, nola ematen diogun berriro abiadura gai honi. Beraz, hau izango litzateke, euskara lan mundua, euskalduntzeko abiapuntu bezala, etxe barrutik hastea. Hau da, pixkat egiten ari garena. Kanpoan zer? Kanpoan, gure esparru naturala enpresak dira. Gu elaren ordezkaritza dagoen enpresetan, normalizazio planak bultzatzen saiatzen gara. Baina, onartu beharrean gaude, lortu ditugun emaitzak oso xumeak direla.
askotan euskararen gaia enpresan dauzkagun negoziazio kolektiboa eta bestea 1000 arazoren atzean gelditzen da, eta geure ordezkari eta geure afiliatuek ere askotan ez dute sentitzen euskara gai garrantzitsuen bezala eta albo batetara edo atzean gelditzen da. Gai honetan labekin egin dugun elkarlana aipatu nahiko nuke. 2000 lan munduaren ordua da izeneko kanpaina egin genuen, geure ordezkari eta geure jendearekin sensibilizazio kanpaina bezala planteatu genuen, eta 2003 eta 2004 urteko negoziazio kolektiborako akordio konfederaletan ere euskararen gaia sartu genuen, eta enpresa eta sektore mailako konbenio kolektiboetan, hitzarmen kolektiboetan, euskararen aldeko klausulak adostu genituen, eta saiatu ginen hori negoziazio kolektibora eramaten. Momentu hartan, labekin, pixkat errepasatzen hau prestatzeko, 6 arlo definitu genituen lan egiteko, eta nik esan nuke orain 6 arlo horiek erabat indarrean daudela, ezta? Hau da, 6 arlo sindikatuen papera pixka gai honetan zein izan behar duen. Lehenengo eta behin diskursoaren arloan, euskerak eta euskararen normalizazioak zergaitik izan behar duen tokia enpresetan azalduko duen argumentazioa eta diskursoa landu behar dugu, zori askotan, behar hori sentitzea, zergatik. Bigarren esaten dugu legearen arloan, hitzarmen sektorialetan eta enpresa paktuetan hizkuntza normalizazioko klausula sartzea, eta baita ere legeak ematen dizkigun aukerak baliatzea, adibidez, kontsumitzaileen legeak jasotzen dituen hizkuntza eskubideen garapena eskatzea, eta bar. Administrazioa, patronala eta sindikatuok parte hartuko genukeen akordio marko baten beharra. Akordio marko hau ez litzateke soilik aldarrikapen programatiko bat, baizik eta zeozer zehatzago izan beharko litzateke, eta gero bere edukiaren gauzapena enpresa zehatzetan eman beharko litzateke. Laugarren puntu bezala, ekintzen arloan, enpresak gai honetan sensibilitate bat egon daitezken enpresak identifikatu eta normalizazio planak, normalizazio neurriak bultzatu. Bosgarren puntu bezala, enpresetan gaia gizarteratu, geure ordezkariengandik hasita. Eta 6. puntu bezala, normalizazioaren inguruan sindikatuok izan behar dugun paperean sakondu. Zeren askotan esaten da sindikatuok paper bat daukagu, baina gero zehazterakoan hor daude zaitasuna. Hori izango izateke pizka labekin egin dugun elkarlana, eta nik esango nuke definitu genuen 6 puntu hauek oraindik hor daudela, eta jorratzen jarraitu behar ditugu. Bere garaia baita ere Kontseiluaren euskararen akordio soziopolitikoa sinatu genuen, LAB, SK, ST, gehiengo sindikala eta baita ere alderdi politikoak batasuna aldarrea zutik eta ANV-ekin batera, eta hor ere lan munduaren euskalduntzeari buruzko konpromiso batzuk jaso genituen. Eta hasierako ekitaldian pixkat Miguel Mateok azaldu du baita ere HPS-ek Eusko Jaurlaritzak sindikatuekin sinatu duen hitzarmena, eta horri buruz ere hitz batzuk esan nahiko nituzke. Euskal enpresan alorrean euskararen erabilera bizi berritzeko ELA-LAB, Komisiones UGT eta Eusko Jaurlaritzaren arteko lankidetza akordioan markoan. Edukiari dagokionez, akordio hau da azken baten HPS-ek sortu duen lanitz programaren elkarlanerako akordio bat. Hau da, HPS-ek 2008 enpresa horietara zuzendu nahi du, euskara planak eta normalizazio neurriak bultzatzeko, eta guk egiten duguna da, sindikatuen aldetik hori, babes bat eman, eta gu gauden enpresetan hori bultzatzen saiatu. Hori da, akordioaren edukina. Orduan, horren balorazioaren inguruan, gauza asko atera da azken aldian prentzan, eta hori, orduan, gu pixka gure balorazioa egin nahi genuke. Gu pentsatzen dugu, ekimen hau, urratz bezala oso ekimen interesgarria dela, eta gu aspalditik ari ginen eskatzen administrazioari era honetako iniziatiba bat izan behar zuela, eta aktiboa izan behar zela gai honetan. Eta zentzu horretan, urratz bezala positiboa iruditzen zaigu. Positiboa iruditzen zaigu ere, patronala edo enpresariak hemen egotea, zeren azken baten enpresetan normalizazio planak bultzatzeko zuzendaritzarekin akordio bat egon behar da.
hori garbi dago. Baina baita ere ikusten ditugu gabezi batzuk dituela, eta gabezi hauek gure ustez osatu beharko lirateke. Bueno, lan munduaren euskalduntzea zeregin konplexua eta zaila da, eta gu pentsatzen dugu akordio hau, urrats txiki hau, plan osoago edo integralago baten barruan sartu beharko litzatekeela. Akordio hau enpresen borondatezkotasun printzipioan oinarritzen da. Nahi dutenak sartzen dira eta ez dutena nahi ez dute sartzen. Guk uste dugu esparru pribatuan borondatezkotasun printzipio hori abia puntu bezala ondo dagoela, baina bezen erabateko neurri batzuekin osatu behar dela. Zen neurrikin? Bueno, esaten dugu, lehenik eta behin, administrazioaren beraren euskalduntzeak urrats eraginkorrak ematea eskatzen dugu. Administrazioare enpresari denean eta baita ere hiritarron hizkuntza eskubideak bermatzea dela. Bigarrenik, esparru pribatuan enpresek zerbitzua edo produktua euskaraz ematea merkatuan kompetentzian edo leian aditzeko abantaila bezala ikusi behar dute. Ez badute ikusten abantaila bezala, ez dute egingo. Eta zentzu horretan, behar-beharrezkoa iruditzen zaigu, euskararen aldeko konpromiso hau gai transversala izatea Eusko Jaurlaritzaren jarduera guztian. Eta lan zaila eta industria zaila ere inplikatzea oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Adibidez, enpresei ematen zaien diru laguntzetan eta euskara ere baloratuz. Baita ere, kontsumitzaileen eta erabiltzaileen estatutua garatzen duen legean jasotzen diren hizkuntza eskubideak bermatzeko beharrezkoa diren neurriak eta garapena egitea eskatzen dugu. Noski, akordio hau betetzeko baliabideak zehaztu behar dira eta baliabideak gehitu behar dira datorren urtera begira. Eta azkenik, pentsatzen dugu lan mundua normalizatzeko beharrezkoa dela euskararen inguruan adostasun politiko eta sozial zabala lortzea, hizkuntza politikak eman duenari buruz eztabaidak gizarteratzea, eta gure ustez adostasun politiko honek HPS-ren politika eta euskalgintzaren arteko lankidetza eskatzen du, bakoitza bere esparrutik abiatuz, bakoitzak daukan zilegitasun eta arduratik abiatuz, baina zubiak eraikiz. Eta funtsezkoa iruditzen zaigu, lan munduaren euskalduntzean eragile guztion estrategiak eta planak norabide bakarrean zuzentzea, dinamika osagarriak martxan jartzea eta ez dinamika kontrakarriak eta paraleloak. Eta gure ustez hor, konvergentzia bat egon beharko litzateke. Bueno, hau pixkat sinatu dugun akordioaren inguruan. Eta bukatzeko, behin ja, askotan hau da zaiena, behin enpresa baten normalizazio plan bat martxan dagoenean, guri ze paper dagokigun. Eta, sindikatuaren papera enpresa barruan. Noski, deneko akuilu lan egitea, bultzatu behar dugu, aktiboak izan behar gara, geure ordezkarien gandik hasita, gaur onartzen dugu gabeziak badauzkagula, sentsibilizazio lan egitea, eta gero euskara batzordetan parte izatea, eta hor, baita ere, dinamizazio eta jarraipen lan bat egitea. Eta guk, hauxe ikusten dugu pixka gure papera enpresetan. Eta gero, zaitasunak agertzen diraia, esperientzia konkretuen aurrean gaudenean. Eta hauxe zan pixkat, denetarik, gauza askotaz egin dut, eta segi denbora. Mila esker Leire. Eta oain jarraian labeko ordezkariek etorriko zaizkigu, Itziar Lopategi eta Itziar Madrazo.